Behobia San Sebastian da Espainiako estatuko lasterketarik zaharrena, eta bakarra hamarkada guztietan egin dena sortu zenetik. 1919 urtean egin zen lehen edizioa Fortuna Kirol elkarteak antolatuta. Fortuna da antolatzailea betidanik. Fortuna Kirol elkartea 1911an eratu zen Donostian kirola sustatzeko, eta 1919ko martxoaren 30ean Behobia Donostia lasterketa antolatu zuten lehen aldiz. 22 korrikalarik parte hartu zuten, eta irabazlea Juan Mugerza izan zen. Epe laburrean lasterketak ospe handia hartu zuen. Bigarren eta hirugarren edizioak Henri Dallier frantsesak irabazi zituen. Eta 1924an Versailles Paris, Londres Brighton eta Giro di Roma gisako probekin parekatu zuten. Mila 1936tik 1930ko hamarkada bukaera arte, lasterketaren 6 edizio bakarrik egin zituzten, guztiak erreleboen modalitatean. Eta helmuga bulebarrean finkatu aurretik beste hainbat kokagune izan zituen. Republika Argentina, Atotxako futbol zelaia, Kursaleko ibilbidea eta Igentea kalea. Gerraren eta antolakuntzako arazo batzuen ondorioz, lasterketak etenaldi luzeak izan zituen eta desagertzear egon zen. Hala ere, 1969an Pancho Gomez eta Remigio Telleriak lasterketa berreskuratu zuten, eta harrezkero ez du etenik izan, izugarrizko bilakaera lortuz. 1969koak, ordura arteko lehen edizio herrikoiak, egonkortasuna eman zion probari eta emakumeen parte hartzeari ateak zabaldu. 1969an 1000 korrikalarik hartu zuten parte eta Begoña Zúñiga izan zen lehen emakumezkoa. 80ko hamarkadan, Peio eta Juan Mari Garin anaiak, Alfonso Álvarez Valera eta Maria Luisa Irizar, Behobia Donostiako erregina, izan ziren erabateko txapeldunak. Ordurako, 1983an, gurpil aulkiak ere batu zituzten proban, eta 1988rako 4.000 parte hartzaile zituzten. 80ko hamarkadak, Alberto Juzdadoren eta Diego Garziaren izen hartu zuen. Lehenak 5 proba irabazi zituen, eta berea da orain arteko errekorra. 59 minutu eta 19 segundukoa. Eta Garziak 2 aldiz eskuratu zuen txapela. 1986an 10.000 korrikalari lehiatu ziren. Bigarren milurtekoan txip elektronikoa eta internet bidezko izen ematea martxan jarri zituzten, eta ordutik urtero izena emateko itxaron zerrenda izaten da. 2007an Behobia txiki estreinatu zuten 300 aurrekin, eta urte berean korrikalariaren azoka antolatu zuten lehen aldiz. Biek jarraipena izan dute. 2005 eta 2008 artean Txema Martinezek 4 alditan irabazi zuen. 2010an 20.000 korrikalarira heldu ziren eta patinatzaileei lekua egin zieten. 2011an Tiras Gebrek emakumezkoen errekorra, ordu bat 8 minutu eta 7 segunduko denboran ezarri zuen. Dagoeneko proba hau, gure arteko edozein kirol gertakizun baino errotuago dago. 30.000 parte hartzaile hartzen ditu, 1.500 voluntario inguru aritzen dira lanean, eta nazioartean duen ospearen isla da, urtero 16 nazionalitate batu izana.